Kaixo, eta ongi etorri Bai Euskarari elkarteak antolatutako solasaldi honetara. Elkarrengandik ikasiz solasaldi hauetako beste bat izango da gaurko hau, eta gaur lan osasuna, osasun mentala, hobeto esan da, osasun mentala eta enpresaren arteko lotura hori aztertzeko elkartu gara, 3 gonbidatu dauzkagu hemen, berehala aurkeztuko dizkizuegu. Eta bueno, badakizue eta ez diguzu ukatuko, azken aldi honetan buru osasuna, osasun mentala oso pilpilean dagoen gaia da. Datu asko zabaldu dira azken aldi honetan, asko hitz egiten da buru osasunari buruz, eta ez zaituztegu datuetan ito nahi hasieratik, baina pixka bat gaia kokatzeko, esan dezagun gaur egun munduan diren biztanle guztietatik 8tik batek baduela buru osasun arazoren bat, ezinen bat edo gaixotasunen bat. Fokua ekartzen baldin badugu gurera eta Euskadin enfokatu eta beste esan dezagun jende multzo handi bat buru osasunarekin arazoak dituena gazteena da. Gaur egun Euskadin 30 urtetik beherako gazteetan 6tik batek tratamentu psikiatrikoa jasotzen du. Eta depresioa da buru osasunari lotuta hedatuena dagoen gaixotasuna. Hori beraz, bistakoa da hausnarketarako gai bat dela, ez bakarrik administrazio publikoan, baita gizartean ere, baita elkarteetan, eta zer esanik ez, enpresan. Eta hori da gu gaur ona gakartzan gaia, enpresa eta buru osasuna. Enpresetan nola neurtzen da enpresak duen osasun mental maila hori, ze bitarteko dauzka enpresak hori zaintzeko, zaintzen alda, nondik datoz arazo horiek, horrelako galderak landuko ditugu gaur hemen dauzkagun 3 gonbidatuekin, eta gehiago luzatu gabe eurak aurkeztuko dizkizuet. Lehendabizikoa Aitor Gisasola da, Osalan eretik dator bera, eta Osalan esango dugu dela lan osasuna eta segurtasuna zaintzen duen institutoa, eta instituto horretan lan osasuneko arduraduna zara, Aitor. Kaixo? Kaixo. Ongi etorri. Ongi etorri. Zer da zehazki Osalanen egiten duzuena? Azalduko diguzu? Bai. 2 hitzetan? 2 hitzetan. Euskal Autonomia Erkidegoan, zuk esan duzun bezala, segurtasun lanean. Segurtasuna eta osasuna politika horiek kudeatzen guk. Eta normalean guk egiten duguna da segurtasunaren arazoak edo osasun arazoak lanean sortzen dianak eta aztertu eta hoien arriskuak edo hoien faktore arriskuak ikasi, aztertu eta gutxitzeko edo saiesteko politikak eta martxan jarri horiek guztiak ez gauzatzeko. Bigarrena Izaskun Landai da, Eragintza Fundazioko zuzendaria. Izaskun, ongi etorri solasaldi honetara. Eta zuri ere gauza bera galdetuko dizugu, eragintzan zer egiten duzue? Fundazio hau zertarako sortua da? Fundazio pribatua da, 1981an sortua. Bizkaian lan egiten dugu eta gure helburua da buruko osasunaren arazoak dituzten pertsonen laneratzean eta gizarteratzean laguntza ematea. Beraz, gure erabiltzaileak desgaitasuna dute eta lan egin nahi dute. Gero ikusiko dugu, ez garrantzitsua den beraientzat lan duin bat izatea, ez da, besteak beste. Eta 3. gonbidatua Larraitz Urrestila da, gaur egun Orklin ari da lanean, giza baliabideen edo nola esaten duzu orain, sailaren izena? Pertsonak eta kultura saileko arduraduna. Nola aldatu diren gauzak, Giza baliabideen sailak eta gauzak aldatuz doaz, honetan ere badago bilakaera bat, eta pertsonak eta kultura saila. Zer da hori enpresaren barruan eta non dago gaur egun Orkli? Orkli kooperatiba bat da, Mondragon taldeko kooperatiba, Ordizian gaude, 500 bat pertsonak lan egiten dugu bertan, eta pertsonak eta kultura izenak, erak esaten duen bezala, jarri nahi dugu pertsona erdian eta kudeaketa integral bat egitea. Bai pertsonen garapenean, baita pertsonaren osasunean ere bai. Eta hori ez da nahikoa pertsonaren kudeaketan bakarrik oinarrituta, baita ere zenolako kultura nahi dugun, ez? Nola nahi ditugun gauzak egin eta horri begirada jarri eta energia ere bai, horretara dedikatu. Bazenuen horrelako sailik bazenaren berririk, Aitor? Bueno. Bai.
horrelako sailak eta horrela pertsonaren osasuna integralki aztertzea. Enpresa aurreratuenak olako kudeaketa eredua hartzen dute. Eta kudeaketa eredu berritzailea da, eta gure ustez horrek balio handia ematen dio osasunari, pertsonari, eta horrek errestu egiten du lanean dauden arazoak eta gutxitu lana ere beste erosotasun edo ongizate horretara ekartzeko egiten dien gauzak egin ahal izateko. Eta nik uste dut olako enpresek ekarpen handia egiten diotela, bai bere jendeari eta baita gizarte osoari ere. Buru osasuna edo osasun mentala da gaur hona eta enpresetan ekarri gaituen gaia. Zenbateko garrantzia ematen zaio gai honi gaur egun? Zenbateko presentzia dauka buru osasuna zaindu beharrak enpresetan? Nik uste dut orain kontzientzia hori hartzen ari garela. Badaude enpresa batzuk non arazo bat izaten ari den azken aldian, bai segunda ze lan mota ez, badaude lanak adibidez bezeroekin kontaktuan, pertsonekin kontaktuan lan horiek desgaste psikologiko bat sortzen dutenak. Eta hori presente zegoen eta zeukaten nolabait arazo horren berri eta kontzientzia. Nik uste eta hau zabaltzen ari dela. Bai, gizarte bezala ere aldaketak daude, presioa handiagoa da, lanaren izaera aldatu egin da. Lehen lana zan eskulana, eta orain ez da horren beste eskulana. Orduan horrek ere bestelako arazoak ekartzen ditu. Lehen eskulanetan arazo fisikoak handiagoak ziren, orain lanaren izaera aldatzen den heinean, bestelako arazoak sortzen dira. Eta nik uste dut kontzientzia hartze horretan gaudela. Oraindik ere asko egiteko. Badaude enpresa batzuk kontzientzia horretatik haratago daudenak eta badaudenak horretan esku sartzen. Arazo handia baita ez da, eta orduan kontzientzia hartzea beharrezko dudarik gabe. Zuek eragintzan esate baterako ze nabaritzen duzue? Nabaritzen duzue enpresetan badagoela sentsibilitate bat, desgaitasun psikikoak dituzten erabiltzaile hauek hartzeko orduan, ze noski izaskun garrantzitsua izango da horrelako egoera batean dagoenarentzat eta integratzeko orduan lana izatea, ez? Denontzat importantea, lana izatea, horrelako pertsonentzat ere bai. Bai, Aitorrek aipatu dauen bezala kudeaketa aurreratuak jartzen ditu pertsonak erdigunean eta horrek aukera asko ematen dauz, ezta? Alde batetik enpresan behar den modun gauza hauek edo gai hauek kudeatzeko, baina baita diferenteak direzen pertsonei ere aukera bat emateko enpresetan. Eta zentzu horretan, gure erabiltzaileek gehienak desgaitasunen bat dute, eta ikusten dugu gero eta enpresa gehiago ari direla pausu hau ematen, egia da gure gizartean ez ezagutza handia dagoela buruko gaixotasunen inguruan, eta hori ere enpresetan islatzen da, baina apurke gero eta interes gehiago dago, eta, esan duzun bezala, gure erabiltzailentzako lan bat izateak ez da bakarrik autonomi ekonomikoa izatea, baizik eta euren autoestimoan izugarrizko inpaktua du, euren alduntzean, euren dignitatean, beraz, kalitatezko enplegu batek izugarrizko eragina du euren bizitzetan eta euren osasunean. Ze behar gutxiago dute medikuarengana joateko adibidez. Ez dugu oraindik esan, eta igual komeni da, definitzea buru osasunez ondo egotea zer den. Gaizki egotea zer den gutxi gora bera badakigu ez, antsietatea, depresioa horrelako gaitzak dira. Eta hortarako osasunaren mundu erakundearen definizioa jo dugu, eta hor esaten da pertsona bat buru osasunez ondo dagoela, baldin eta bizitzako tentsio normalei aurre egiteko gai baldin bada, modu emankorrean lan egitenko aukera baldin badauka eta komunitateari ekarpen bat egiten baldin badio, ez? Azkenean pertsona ongizatean baldin badago, esaten da buru osasunez ondo dagoela. Hori da beharko genukeena. Baina zenbateraino
Aitor, enpresek daukate batetik borondatea eta bestetik baliabideak euren plantilla edo euren enpresako buru osasuna nola dagoen neurtzeko. Esan dugu, kontzientzia geroz eta gehiago hartzen ari garela. Abia puntua izango da neurtzea, ez? Hori egiteko modua badago. Bai, badago. Alde batetik, enpresetan prebentzioa egiteko orduan, bi arlo daude garrantzitsuenak. Alde batetik daude prebentzioaren inguruan neurketa horiek egiten dutenak, faktoreak neurtzen dituztenak, eta beste arlo badago osasuna neurtzen duena. Beraz, badaude laneko mediku batzuk hori neurtuko dutenak. Eta horretarako baliabideak medikuek badauzkate ikusteko eta aztertzeko osasun mentala, pertsona bakoitzaren osasun mentala nolakoa den ikusteko. Baina hori adibidez periodikoki egiten da? Bai, eta legez... Urtean behin, 2 urtean behin, 10 behin nola? Hori depende. Eta horretarako beste arlora joan behar dugu. Eta beste arlo horretan neurtzen dena da laneko zein faktorek egiten dion eragina osasun mentalari. Orduan, alde batetik ikusi behar dugu zer dan osasun mentalari enpresatik eragina egiten diona, eta beste aldetik ikusten dugu ea efekturik edo osasunean efekturik ikusten den. Orduan, bata eta bestea ikusiz, biak elkartuz, ikus dezakegu enpresa horren osasun mentala nolakoa den. Eta hau beste arlo batzutan segurtasunean eta bestetan ere berdin egiten den modun. Orduan, kasu horretan hori neurtuko dugu. Osasunaren zaintzan eta periodikoki, bai, eta horrek ere bere maiztasuna ikusten da arriskuen arabera. Arriskuak oso handia badie, maiztasun hori handiago izan beharko du, hori guztie neurri zein behar da, eta alde batetik esaten duen bezala, arriskuak zeintzu dien ikusita, gero efektuak zeintzu dian ere ikusita dana lotu eta enpresaren egoera ikusiko dugu, eta hortik aurrea kudeatu beharko dira emaitza horiek zen neurri behar dien edo zertan gauden ondo dena hori ikusiz kudeaketa horretan sartu beharko dugu gauzak harik eta ondoen juteko. Eta badago nolabait esaterik enpresa barruko kausengatik noiz gertatzen den buru osasun horren falta? Badago moduren bat lanagatik buru osasunean arazoak izateko neurtzeko modurik badago? Bai, Aitorrek esan duen bezala, faktore oso zehatz batzuk daude identifikatuta, zelan kargak dauden, nola, zure rola, zure bete beharra garbi daukazun, nolakoa dan komunikazioa harremana zure inguruan, ze lidergo mota dagoen eta aurrera eramaten duen zure arduradunak. Badaude faktore horiek identifikatuta. Orduan, segunda zenolako ekosisteman zauden, horrek noski eragin dezake zuzenean zure osasun mentalaren arazo bat sortzea, ezta? Gero batzuetan zaila izaten da, eduki dezakezu pertsona bat, gaizki dagoena, bere ongizatea galdu duena, eta izan daiteke bai laneko gaiengatik, baina baita beste gai pertsonal batzuengatik, eta hor batzutan bereiztea zaila izaten da, baina hala ere arazoa hor dago, pertsonaz balima dago ondo, zuk lehen aipatu dezun bezala, ez da gai egunerokotasunean ditugun erronkak eta bete beharrak aurrera eramateko. Beraz, nik uste dut, naizta enpresan zuzenean hori ez sortu, nolabait horren kargu ere hartzea badala bidezkoa. Datu zehatzik aldago, buru osasun arazoengatik zenbat jendek utzi behar izaten dion lanera joateari? Badago datu hori? Hemen ari gara arazo handia dela eta badago. Badago daturik. Europa mailan adibidez esaten da, alde batetik bajen kopuru guztitikan 20%
osasun mentalarekin zerikusia duten, hori gure lurraldean. Baina Europa mailan ere honek sekulako gastua sortzen du. Eta gastua bilioietan berekin neurtzen da. Honek esan nahi du sekulako garrantzia duela gai honek. 240 bilioi euro dira honek urtero galtzen direnak. Eta produktibidade faltagatik edo galeragatik 126 bilioi euro izaten dira galtzen direnak. Beraz, garrantzia handiko gaia da. Ekonomikoki, bai, eta gero bakoitzari edo jendeari eragiten dionagatik, bere bizitza horretan datza. Orain pasako gara zure gana, Izaskun, baina egoera horrelakoa izan da eta aipatu duzu badaude faktore batzuk neurtzeko enpresa bateko buru osasuna. Ados, egiten da neurketa. Eta gero, zer? Ze gero hor, ekin egin beharko zaio, ez? Ekin egin behar zaio, ekiten zaio? Bai, nik dakidala, nik bizitu izan ditut hainbat esperientzi non ekiten dan. Oraindik ere gauza asko badauzkagu ikasteko eta aurrera egiteko. Baino esango nuke bagabiltzala hortan. Eta hor, interesgarria da bereiztea, ez? Behin arrisku horiek ebaluatzen direnean eta ze ondorioztatzen dan, izan leke hasiera baten arazorik ez eukitzea, baina hor dago ja prebentzioa, ez? Nola aurreratzen gea enpresa bezala eta zein esparrutan ekiten diogun, ez? Ze gai bat izan daiteke, zen nola antolatzen dugun lana, nola antolatzen gea, eta hori da ekin beharreko gauza bat eta kontutan eduki beharreko gauza bat, lehen aipatzen detena, ez? Lankargak nola banatzen ditugun, nola harremantzen gean, nola hartzen ditugun erabakiak, nola komunikatzen gean, nola koordinatzen gean. Hori da esparru bat eta horri begira jarri behar gea ikusteko horrek ongizatea bideratzen duen edo ez, edo guztiz kontrakoa. Gero dago beste ekiteko arlo bat eta da bagaude prest, badaitugu erramintak, baliabideak pertsona bezala hainbat egoera zail edo tentxo edo hoien aurrean gure autokudeaketa egiteko eta horreren ikuste dut enpresak badaukagula aukera baliabide horiek eskaintzeko, ez? Formakuntzaren bitartez edo tailerren bitartez edo jendeak bere nolabait adimen emozionala eta ezagutu eta kudeatu ahal izateko erramintak emateko. Eta gero beste lan esparru bat ja izango litzateke norbait ongizate hori galdu duenean eta akaso gaixo dagoenean, ez, depresio batekin edo antsietatea puntu oso altu batean dagoenean eta igual lan egiteko gaitasun hori galtzen dagoenean edo galdu duenean eta ja baja dagoenean, ez? Orduan, hor ere, zenolako interbentzioak edo laguntza eskaini diezaiokegun pertsonari egoera horretan egon da. Orduan, nik uste dut 3 esparru daudela eta 3 esparruetan nolabait prest egon behar dugu enpresan lan egiteko. Ez da nahikoa esatea, ongizate programa bat jarriko dugu abian eta orduan ardura guztia pertsonarengan jartzea, ez? Ez da nahikoa, ekosistema guztia begiratu behar da eta ekosistema guztian lan egin behar da. Eta ekosistema horretan eragintzan bezalako erabiltzaileak sartzeko, badaukazu bitartekari deitzen diozuen figura bat, ezta? Bai. Larraitzek aipatu du, iriz daitezke egoerak, buru osasuna galtzera eta hori kudeatzeko momentuetara. Baina orain buelta eman da, ez? Arazko horiek dituztenak integratzen saiatzen baldin bagara lan esparruan lortuko dugu lehen esan duzun, ez? Pertsona horiek edukitzea beren autoestiman eta emaitza hobe bat, ez? Nola egiten da pertsona horiek enpresetara bideratzeko lan hori, Izaskun? Funtsezkoa da enpresetan osasuna erdigunean jartzea, hori hasteko eta zentzu horretan osasun mentalari ere buruz hitz egin behar da. Baina beste alde batetik dago
buruko osasunaren arazoak dituzten pertsonen lan egiteko eskubidea. Eta hori da guk aldarrikatzen duguna, eta gu eskubide hori indarrean jartzen saiatzen gara. Eta zelan egiten dugu? Bueno, enpresek badute ere badituzte obariak, desgaitasuna duten pertsonen bat kontratatzeagatik, eta desgaitasun hori badan buruko osasuneko arazo batengatik, obaria handiagoa da. Orduan, gu saiatzen gara informazio hori luzatzen enpresetara, eta egiten duguna da bitartekari lan bat. Pertsona edo gure erabiltzailea lanean dagoen bitartean, sortu aldirezen arazoak edo eguneroko egoera kudeatzen saiatzen gara, laguntzen, eta enpresetako ordezkariei baita, pertsonen arduradunei baita, ze batzutan sortzen dira, kudeatzen ez dakizun egoera batzuk, baina guztiz bideragarriak direzenak. Eta adibide bat jartzearren, ez? Pertsona bat, enpresa batera sartzen da, lehengo egunetan ez ditu helburuak betetzen, ze enpresa batera doanean beste guztiek bezala helburuak bete behar ditu. Jartzen gara bere profesionalekin harremanetan, zer gertatzen da hor, lehengo ordutan heltzen dela pizkat, oraindik hitzartu barik medikazioa dela eta aldatu egiten diote medikazioa, eta pertsona hori momentu honetan lanean jarraitzen du. Horrelako lanketak egiten doguz, zeren eta eurek eskubide hori daukie, eta gainera gero, naiz eta datuek horiek izan, egia da, behintzat guk dugun esperientziatik esan dezakegula, oso fidelak direla. Eta lanera doazela, zeurentzako lana da, ez bakarrik dirua lortzea eta eguna estrukturatzea, baizik eta alduntzea, autoestimoa igotzen da. Orduan, eurentzako lana oso importantea da. Gauza utziko lukete lana baina. Hori da, eta horrexegatik ez dute inoz galtzen, edo da hori da behintzat guk dugun esperientzia gure erabiltzailekin. Eta gainera, parkatu aniztasun handia dago euren artean. Ze batzuk ez bakarrik patologien inguruan, zuk aipatu dozu, depresioa, ansietatea, nasmendu bipolarra, nasmendu psikotikoa, formakuntzaren esparruan, batzuk goi mailako ikasketak dituzte, masterrak, lanbide heziketako tituluak, oinarrizkoak, hori guztiak kudeatu behar da, eta gai dire lan egiteko eta lan egin nahi dute. Eta gainera, ez zaizu iruditzen, agian horrelako langile bat tartean edukitzeak gainerako entzat ere, ekar dezakela zerbait positiboa, baikorra, ez? Jabetzea, badaudela horrelako arazoak ere, egunen batean agian ni egon naiteke toki hortan, ez? Ez dakit, ekar dezake horrek ere onura bat, ez? Obarietatik aparte zen nahi dut, ez? Oraindik estigma handia sufritzen dute, eta ez ezagutza handia dago, eta egia da horrelako perfil bat integratzea zure inguruan, lagungarria dala guztiontzat. Hemen teorian ari gara eta denak oso polita dirudi, baina gero zuek egunerokoan horrelako perfila duen pertsona bat laneratzeko garaian, enpresen aldetik eta ze harrera izaten duzue? Gero eta harrera hobeagoa. Ze behin bidea hasita, konturatzen zara, aukera dagoela, eta badaudela profesional oso onak, gaixotasuna, kontrolatuta dutenak, eta talentu hori ezin dela desaprobetxatu. Hor dago gakoa, eta orduan, egia da, hasieran pizkat kostatzen dela, esan dodanagatik, ze, ez ezagutza dago, ez ezagutzatik beldurra dator, eta igual horrelako egoera batean ez bazara egon, hori beldurra duzu, zalantzak dituzu, baina behin pausua eman da, eta ikusita zelan doan gauza, esan dakoa, talentoa aprobetxatu behar da. Dudarik ez, buru osasuna eta enpresa, bikote horren inguruan ari gara hemen solasean, gure gonbidatuekin,
Honetan ezinbestekoa da, kontzientzia hartzen ari gara esan du Larraitzek, sinistea enpresa batek, ez da, hau zaindu beharra dagoela. Eta ez dela bai da gizarte baten arazoa, segurazki, oro har, ez da. Baina sinistu egin behar da honetan, ez egize puntutaraino gaur egun sinisten den honetan, badaude baliabideak, badaude testak, badaude enpresaren egoera zein den neurtzeko moduak eta bitartekoak, baina funts-funtsezkoa da sinistea honetan, eta honi heldu egin behar diogu. Ados zaudete? Bai, noski, konpromiso bat behar da. Bai, eta hori esan da, daukagu, ez dakit, Europan edo Europatik aparte, berdin dit, askotan Europa esaten dut, iparraldeko herrialde eskandinauak eta askotan hartzen ditugu eredutzat, ez da, honetan gu baino aurreratu hauak dauden eta guretzako eredu izan daitezken herrialderen bat badago, badaukazue? Nik ez dut uste gaur egun olako konparaketak egin behar direnik. Guia horretan guztian sartuta gaude. Eta ja saretan, Europan gu sare horietan eta sartuta gauden. Orduan, ez da gauza bat beste batzuk behiratu behar ditugula, baizik eta beraiekin ja lanen idea. Orduan, lan hori egiteko, adibidez, osasun mentala sustatzeko badago Europan sare bat. Osasun mentala eta berez osasuna sustatzeko, sare badago. Eta sare horretan, adibidez, osasun mentalak sekulako garrantzia du eta gainera lan handia eginda. Orduan, nori begiratzen ari diogu? Batak besteari. Guztiok jartzen ditugu guk egindako lanak, batak egindakoa besteak, eta denon artean partekatze horrek ekartzen du besteok ere aberastea. Eta aberastasun hori da, orain momentu honetan, gure mailan edo Europa mailan partekatzen nahi dana, eta horrela denok ikasiko du bata bestearena, eta beti ere horrek onura handia ekartzen digu. Lan handia eginda. Erreferenteak, uste dut oso importanteak direla, badaudela enpresak, aurrera pausoak ematen ari direnak, eta hori benetan oso garrantzitsua da. Adibidez guk aurten, pasadan urtean, 180 kontratu martxan jarri genituen, enpresa ezberdinetan, eta hori da, lortu behar duguna, gero eta enpresa gehiago inplikatzea, eta ereduek edo referenteak, zentzu horretan oso importanteak dira. Estatu mailan ere, eta gu ere horretan bagaude, badago sare bat, osasuna sustatzeko sare bat, eta enpresa osasungarrien sare bat. Eta hori ere, Europa mailan sartuta gaude, beste sare handiago baten, eta dana saretuta dago momentu honetan, eta danak partze... Nola lan egiten da hor osasun mentala zaintzeko? Zer lan? Nola egiten da lan? Adibideren bat, sare bat, zer klotzen? Normalean izaten da, orain sare horrek atera ditu gida batzuk, ez? Bai, enpresentzat gidak, bai langileentzat gidak, tresnak ematen ditu, partekatzen ditu esperientziak, orduan denok ari gera ikasten nola hobetu kudeaketa hori. Kudeaketa hori egiten ikasten ari da. Ez da gauza bat esateko lehengo kudeaketa zen etekinak atera eta bazegoen ez dakit eredu bat, ez? Gaurko eredua eredu zabalagoa da, denok ikasten dugu eta aurreragoaz ikasketa horretan. Eta osasun mentalari dagozkion faktoreak eta poliki-poliki ari gera ikusten zeintzu dian, ze eragin daukaten eta nola horrekin lan egin. Orduan, osasunaz ari gera, baina osasun hori lortzeko kudeaketa behar dugu. Ez da medikuek lortuko duten osasun maila bat, baizik eta kudeaketak emango dion osasun bat. Orduan, gauzak ez die lehen bezala, osasuna galdu medikura joan, ez, momentu honetan, prebentzioan ari geha. Eta prebenitzeko zer behar dugu? Prebenitzeko behar dugu kudeaketa, osoko kudeaketa bat, horrek ekarriko digulako osasun hori. Ez da osasuna galtzea, baizik eta enpresak ere eman dezaken osasuna lortzea. Asko da aldatu dana, eta desde luego ez da lehen genuen ikuspegia, baizik eta beste ikuspegi oso zabalagoa eta irekiagoa daukegu gaur. Baina, Aitor, gaur egun ere etekinei asko beheratzen zaie.
noski, eta Eta beharrezkoa da. Bada, Hala ez, noski. eh? Eta etekinak ateratzeko agian batzutan estutu egiten da, eta estuasun horrek, ez da, pertsona egoera ezainunera eramaten du. Bai, horregatikan esaten dugu, ez, prebentzioa eta kudeaketa gakoak diela, eta niretzat oinarrizkoa da gizatasunean oinarritzen dan kudeaketa, ez? Ze egia da, eta errealitatea da, batzutan lankarga igotzen zaigu, edo erronka bat daukagu, edo arazo bat sortzen da, edo gatazka bat. Eta horren aurrean nola aurrera egiten dugun, hori da gakoa. Eta aurrera egite horretan, zein erabaki hartzen ditugun, eta nola gauzatzen ditugun erabaki horiek, niretzako klabea da gizatasuna erdian jartzea. Hau da, gizakia gea, pertsona gea, eta pertsonetik pertsonera. Orduan hor, empatia, elkar ulertzea, entzutea, kontutan izatea, zentzu bat eukitzea, gauza guzti horiek oinarrizkotzat jotzen ditut nik behintzat momentu honetan. Behar bada hori da aldatu dena, ez da urteetan, ez? Bai. Edo beharko lukeena aldatu. Eta gero ez da bakarrik zuzendaritza taldetatik eta kudeak eta taldetatik egin behar den lana. Lankideen artean ere askotan, ez da? Elkarri babesamen beharko genioke, ez? Bai, eta azken batean ere legeak ere hola agintzen du egitea. Legeak esaten du alde batetik, prebentzio egin behar dela. Eta prebentzio hori da, arrisku faktore psikosozial horiek neurtu, aztertu eta konpondu egin behar diela. Hori alde batetik. Gero, beste alde batetik ere esaten du, enpresetan zaurgarriak diran pertsonak, bereziki sentikorrak izan daitezkenak arrisku horien aurrean, horiek bereziki babestu behar diela. Eta gainera, ez du esaten pertsona horiek lanera egokitu behar direla, baizik eta lana egokitu behar dela, pertsona horien ezaugarrietara. Eta hori da, lan hori egiten ari zeaten zuek ere, eta hori eramaten. Eta gero, beste alde dago, beste ardatz bat dela, osasunaren sustapena, eta osasun mentalaren sustapena. Orduan, enpresek hartu dute osasunean sekulako garrantzia. Alde batetik esate zaie, ezin dezue zuen baldintzek edo zuen etekinak ateratzeko, ezin dezue jendearen osasuna nonbait lapurtu. Gainera, gaizki daudenak hobeto zaindu behar dituzue. Eta gainera, ondo daudenak eta gaizki daudenak denak aurre eraman behar dituzue, gero eta osasungarriagoak, osasuntsuagoak izateko. Eta enpresa osasungarriagoak izan behar dute. Bai, eta lankideak aipatu dituzula, kultura bat sortu behar da, prebentzioaren kultura, partekatua dana, ez? Eta ardurak sakabanatuta daudenak, ez? Orduan, niretzako ideia bat bada, noski, enpresak badauka ardura bat, enpresa horretan lan egiten duten pertsonak zaintzeko garaien, baino baita ere norberak hartu behar du ardura nik neure burua zaintzen dut, eta hartzen dut ardura nik nire lankideak ere zaintzen ditut, ezta? Eta sentitzen dut bueltan ere nire lankideek kontutan daukatela nire osasuna eta zaindu egiten nautela, ezta? Orduan, nik uste dut hor oraindik ere badaukagula bidea egiteko, baina bidea nolabait pitxin bat markatuta badaukagula. Hori da, eta legeak esaten badu ere, sinistu egin behar da horretan. Eta nik uste dut sinisten duten enpresek honekin aurrera egiten dutela eta osasungarriagoak izaten diela eta bertan lan egiten duen jendeak ere askoz ere aukera handiagoak dituela aurrera modu egokiagoan edo osasuntsuagoan ateatzeko. Horrela ere oso importante izango da langileek, eta esan dezagun, ez? Behetik gora begiratzen dutenean, goikoak horretan ari direla ikustea, ispilu hori, ze bestela beheran bai, baina goian ezer ez bada egiten, ezta? Alde bietarako lan. Baina bekoa zaintzen dezunean, goikoa ere eharke zaintzen dezu. Dena zaintzen da, ezta? Bukatea beharrean gaude, hirukote bukatu beharrean gaude, eta ez dakit banik menaritu gara, ordu erdi pasatxo solasean, baina akaso gelditu zaizu ideiaren bat, zipristinen bat esan nahiko zenukena, bukatzeko minutu bat oparituko dizuet bakoitzari. Eta horrela itxiko dugu gaurko solasaldia. Larrai, zurekin hasiko gara?
Bados, bueno, nik esango nuke lehen aipatu dut eta niretzako hitz bat da klabea, gizatasuna. Hori presente bali madaukagu, gauzak ondo egiten arituko gea. Izaskun. Ba, nik azpimarratuko nuke buruko osasunaren esparruan arazoak dituztenek lan egiteko eskubidea dutela, eta hori babestu behar dela, eta gero eta aukera gehiago daudela, baina oraindik bidea dagoela egiteko. Aitor? Nik esango nuke, gu administraziotik gatozela ere, eta beti legearekin eta arauekin lan asko egiten dugula, hortik aparte sinistu egin behar dugula honetan, eta nik uste sinismen hori dela gure onik handiena, edo sinismen hori baldin baduke. Eta oinarririk egonkorrena, ez da, esan dugu. Bueno, honela bukatuko dugu, elkarrengandik ikasiz, bai euskararik antolatzen duen solasaldi hau, ez dugu aipatu hizkuntzarena, bai euskararik ekarri gaitu ona, eta agian hori ere importantea da, ez da? Hemen landu ditugun gai hauek denak eta enpresaren barruan osasun mental ona edukitzeko, aizue, norberak bere hizkuntzan aritzeko eskubidea edukitzea eta hor gustora sentitzea ere, gure kasuan euskaraz, ez da? Hori ere garrantzitsua da, ez? Bai, noski, eroso sentitzea, lasai, eta benetan barruan daukazuna azaleratu alizateko, ez? Zure ama hizkuntzan egin alizatea hori ere garrantzitsua da. Bai, guk erakundean hori nabaritu dugu. Erabiltzaileek eta euskara erabiltzen dutenek asko eskertzen dute euskaraz arreta izateko aukera duten. Eskubide hori, ez da? Administrazioak ere, nik uste dut ezagune da, ze lan egiten ari dan, eta gu ere, hemen osalanen ere, sekulako lana egiten ari gera, gero eta euskaldunagoa daukegu gure erakundea, jendearen aurrean ere aukera hori gero eta zabalagoa daukegu, eta gaur bertan, ostegunetan egoten da, ekitaldi bat eta ekintza bat osalanen barrun, beti ere gutxiago dakitenek ere horretan sartu eta euskaraz bizitzeko egune izaten dugu ostegunak, eta gaur hemen ostegun badala, hau ere nire lankideak horretan ibiliko dira. Bai euskarari esaten diozu ostegunetan orduan. Inoiz baino gehiago, bai euskarari. Inoiz baino egunero ere. Trabak traba, Bai, naiz eta badakigun oztopa badituena eta etorriko direla, ez horretan segi. Solasaldian ibiltzen gea eta solasaldian jarri zaio gaurko ekintzari. Oso ondo. Bueno, honela bukatuko dugu. Osalanetik, Aitor Gizasola, mila esker. Guregana etortzeagatik, Izaskun Landaida, Eragintza Fundazioko zuzendaria, plazer handia izan da. Eta Larraitz Urrestila, Orkliko kultura eta pertsonak taldeko momentu honetan arduraduna. Mila esker hiruroi etortzeagatik, gaurkoa honetan utziko dugu eta ongi izan eta hurrengo solasaldira arte.